Maripili, ¿qué tal? ¿Cuánto tiempo sin verte? Hauxe da iruzurgileek erabiltzen duten teknika. Besarkada beroa ematen diote kaleko pertsona bati, ezagutzen ez duten pertsona bati eta gibeleko aldetik diruzorroa kendu egiten diote. Leioako udaletik salatu dutenez, geroz eta kasu gehiago ematen dira eta batez ere adineko jendea da iruzur hauen biktima. Bai, aste honetan bi lapurketa eta beste bi saiakera egon dira herrian, eta adineko jende izan da lapurketa hor jaso da bezana. Zer lapurtzen diete? Normalan bitxiak izaten dira, lepokoak edo pultserak, olako gauzak. Baduzu susmonik nor izan daiteken iruzurgilea edo nortzuk izan daitezken? Bueno, dekoguzan datuen arabera, emakumeak dira, 40 urtetik berako emakumeak dira eta hizkeragatik kanpotarra direla badakigu. Leioako udaltzaingoak azaldu duenez, eguneko edozein ordutan gertatzen dira iruzur hauek, bertzea bertze, bitxiak, lepokoak eta diruzorroak lapurtzen dizkiete biktimei. Matildek 91 urte ditu eta joan den astean iruzur honen biktima izan zen. Uy, qué guapa, tanto tiempo sin verte y tal y cual. Y me empezaron a poner bien el pañuelo, ¿tiene usted mal el pañuelito? Kontatu digunez, bi emakumeak beregana hurbildu, besarkada sutsua eman eta lepoko zapia ongi jartzen hasi zitzaizkion, lepokoa lapurtzeko. Etzen amanez lepokorik ez zioten lapurtu ahal izan. Dos chicas de mediana edad se echaron a correr. Ordutik beldurra handia sentitzen duela aitortu digu. Leioako udaltzaingoak mezu garbia eman die herritarrei, kontu zibili kalean ezezagun batek besarkada bat ematen baldin badizu eta edozein pertsona susmagarri ikusizkero paratu harremanetan lehenbailen ertzaintzarekin edota udaltzaingoarekin. Betikoa, jende aprobetxatzen da eta hori jakin behar da, dentzetuta behar da eta bueno, behintzate jendak badaki zer gertatzen ari den edo Salatu behar da. Hori da. Horrelako gauzak oso gaizki daude, aprobetxatzen direlako adineko jendei buruz. Hemen Leioan nagusiko jende nahikotxu dauze kaletik ikusten duzun bezala eta jolin Beldurra sortzen dute gauza hauek. Bai, adibidez nire amak edo antzekoa eta bai oso beldurra kaletik bakarrik joateko. Igual gaztei saiagoa da lapurtza eta baliatzen dira horretaz, adina dela eta edo... Ahulagoak direlako. Hori da. Zuru lasai kaletik juten zara eta batean alako bat agertzea, pues eske beldurra da ateratze kaletik. Beldurra duzue? Bai. Bueno, nire esain beste, baina claro, nire amak eta adinako jendia, bai. Azkenean krisia dela eta jendea zer gauza egiteko prest dago eta hori zinezkoa da. Diruagatik. Bai, diruagatik da guztia. Ez dakigu krisi garaiotan jendeak inoiz bino behar handiagoa duelako edo zergatik bino egia da azken aldian haunitz goitu dela iruzurren eta iruzurgileen kopurua. Sara erne ibili kalean disgustorik izan nahi espaldi baduzu. Leioatik Joseba Lagarai, Euskal Herria zuzenean.